zer moduz, Aimar? Kaixo. Kaixo, zer moduz lagun, mi esker etortzeagatik. Zuri gonbidatzeagatik. Besti polita da, handia da, klasikoa da. Bai, hori da. Eta orain, bueno, TikToken, dena lekuan TikToken entzuten ari nahi zure bestia. Eta klasikoa da, esan dit, zer esan nahi du zuretzat eta zer gatik nahi izan duzu cover bat egitera? Nik egin nuen abestiaren coverra udan. Eta begiratzen kontzertutarako jendeak abesti bat jakiteko eta abestu alizateko, igual nereak ez tekizki datelako. Eta hori horregatik inun, baita ere, dalako abesti bat, nire txikitako horaitzapenak ekartzen dizkidala, eta hori pixkat. Bueno, nire ustez exito asko daukazu abesti hori ekin. Zer da publikoa reakzioa eta zer ikusten ari zara? Ondo, ni pozik egia esan, ni nator ateratzea bestiak eta igual entzutea 50 pertsona eta orain de repente igual 1000 pertsona entzute dituzte eta niretzat da bastante heavy. Eta zea maiz, hitz egin dute zurekin? Bai, izan zaten, sorte hona abestiarekin, bertsoarekin, eta oso majo. Galdera erraza ala zaila da, zure erantzunaren arabera, nor da Aimarz? Hain izango nuke badala mutil bat, 19 urte dituena, hasitara bere etxetikan, eta horrela jarraitzen dut nik nire baseak egiten ditut, nire letrak idazte ditut, eta nire ametsa gara, musikaz bizitzea, eta saiatzen ari naizela. Oso, ondo, zenbat denbora daramatzat musika egitean? Nik hasi nintzen abestiak egiten 2021 batean. Hasi nintzen pixkat, nik gustatzen dit idaztea eta horrela, eta hasi nintzen kanporatzen. Orain egia da, borrau ditu dela lehenengo abestiak, eta bakarrik daude entzungai 2024ko abestiak, porque bentsatzen nun, hasiera berri bat azteko, pixkat, utzi behar nulatzean baita ere. Eta orain, kontzertu asko egiten ari zara, eta zer egiten ari zara orain? Orain nago, lantzen pilo bat aurten aterakoten nire lehengo album debuta, eta nago, deia dramat, como urte bat lan iten, baina oraindik asko falta da, aterako da urten, baina asko falta da, eta orduan, atope, perfekzionismoa pixkat bilatzen, saiatzen album bat iten, eta hori. Zenbat abestia izango dira zure albumen? Izango dira 12 abesti, entzun dezatela eta dime que me quieres egongo dira barruan, hasi nintzelako enzi albuma egiten orain dela urte bat, orduan abesti hauek izan behar ziren albuma atera behar zen orain dela, igual ja atera eta egongo litzateke fetxa hauentzako, baina nola atera zizkian gauza asko eta oportunitate berriak hartu dut denbora nik hobeto egiteko, bueltak emateko eta baita ere dena hobeto lantzeko. Eta nola grabatzen ari zara zure album? Etxean, estudioan? Orain gaude pixkat dilemarekin. Hasi nintzen grabatu ditut igual 4 abesti ja, eta ditut grabatuta 6 abesti, eta horiek jun naiz estudiora, baina igual orain batzuk etxetik grabatuko ditut, edo pixkat nasketa. Nago egiten masterra mezkla matxinekin dela Miruako partaidea, eta berekin oso pozik egia zen. Eta kolaborazioak egiten ari zara? Esan nago oso pozik, albumen daude 3 kolaborazio, eta ez bilatuko, baina bat aterako da, ez daude, 4. Eta 2 aterako dira albuma baina lehenago, eta gero ja, baina ez zer esango. Oso, ondo, esan alduzu norekin? Eta nahiago ez ezazea izateko sorpresa. Egongo da bat albumean nire arrebarekin abestuko dut abesti bat, baina besteak ez zer esango. Lasai, posten naiz. Eta, bueno, no le esaten da, tengo ganas de escucharlo, de verlo. Entzuteko gogoak ditut. Entzutiko zer, nola? Entzuteko gogoak ditut. Gogoak ditut? Bai, gogoak da como ganas. Bai, entzuteko gogoak ditut. Eta badakizu gutxi gora bera noiz sartuko du zure album? Bai, izango da udalaren ostean. Oraintxe bertan, gaude aterako da albumeko lehen singela, martxoan lehengo astean aterako da. Dala izango da besti bat euskeraz osoa ni bakarrik. Eta gero ja, apirilean aterako dut kolaborazio bat, eta gero ja, eukiko dut como deskantxu bat, igual kontzertuak egingo ditut eta horrela, eta igual udaran albuma atera baina lehen aterako dut beste abesti bat. Oso ondo, jarraitzen ari gara zure abestierekin, dime que me quieres. De no encontrar el amor que me haga sentirme que solo somos dos. No creo que nadie se vuelva a interesar en conocerme, en saber parte de mi verdad. Piedra, papel o tijera, beti altzai en esta mierda. Piedra, papel o tijera, bakarrik nahi dut alguien que me quiera.
quiéreme pero que se note bien. Quiero sentir cada centímetro de tu piel, que me des un beso en la mejilla y me digas que te quiero ver. Maite nazaztu baina negabe, nahi du sentitu ea zu hor zauden nire ondoan. Usu batez confirma que me quieres ver. Desisto, ya no insisto, beti uzten didaten bisto izango. Hori da, polita da. Jarraitzen ari gara, Aimarzenekin, hau da berai bestia Dime que me quieres. Eta komentarioak mai galditzen dizut. Eta zer ikasi du produktorea edo abeslaria izateko? Egia esan ez dut ikasi, baina bai ikasi nahi dut, koiztu dut dena, bideoak ikusi, edo baita ni saltxeatzen pizkat, en plan, jugando, aplikazioekin da horrela, nik autodidakto bezala, eta orain egia da, ikasi nahi dudala, pizkat soinu mundua, nik etorkizunako begira, gustatuko ditzaidakela baita ere, produktore munduan baita ere pizkat sartzea, asko gustatzen daiterako. Oraintxe izena du YouTube University. Dena ikasten ari gara YouTubeen. Hori da. Normala da oraintxe. Abesti oso polita da. Ez aduzu zure bestia Dime que me quieres. Bai, nei asko gustatzen dit, da abesti bat, Bai. tala como sentimendu bat neukala barnean, eta batez da pixkat lotxa jendearen aurrean hitz egitea jo, porque esatea jendearen aurrean beldurra daukazula, hori, norbait, que no te vuelvan a querer, edo horrelako zerbait esateaz, beldurra ematen du, baina, bueno, esan albumean, justo albuma izango da, como bidai bat, ateratzen zela relazio batetatik, eta pixkat nola juten zean bizitza afrontatzen, eta hau da, como ja bukaeretako abesti bat, non ja pentsatzen duzu ostras, me volverá a querer alguien, pixkat hori, beldur horiek eta hori. Zein beldurrak gainditu dituzun zure artean? Nik esango nuke, igual nitan ez sinistearen beldurra. Esango nuke, beti egon naiz musika egiten da esaten, igual ez aio jendeak gustauko, no seke, eta jendeak izate izuten hitz politak da horrela esan, pixkat gehiago sinisten dezuta, beldur hori pixkat utziet alde batean, baina oraindik bai naiz bastante insegurua. Zu insegurua zara? Esango nuke ematen duela ez, eta ondo desenvolbitzen naizela jendearekin hizketan, igual estenatokian baita ere ikusten du nagoela suelto, baina ni por dentro nago super urduri eta kakaiten. Orduan pentsatzen duzu zure musika behinkulu bat da exprimirte? Bai, edo... total, niretzat dago como Aimar eta Aimar Zeta. Eta Aimar Zeta da, parte hori más irikitzen naizela eta egiten dudana tontoanena eta pixkat horrela. Hombre, polita da, jendeak Aimarz ezagutzen du artista gisa, baina zer nahi zenuke jakitea Aimar pertsonari buruz? Aimar da, azkenen, letra igual idazten dituena, dagoena bere etxean, eta bizitzen ari dela sentimendu horiek lehenengo pertsonan. Eta hartzen dut notaz aplikazioa, irikitzen dut, idazten dut zer sentitzen dudan, eta hori da gehiago Aimar. Barkatu, baina zenbat urte dituzu? Orain ditut 19. 19? Hombre, zorionak! Oso ondo gitzen ari zara musikarekin eta deno, benetan zorionak. Eskerrik asko. Esan hau pozik, azken gaztea naiz oraindik, eta daukat asko ikasteko, eta ikasi nahi dut. Eta arduan, niretzat baita ere 19 urtekin, nire lehenengo albuma kanporatzea, bada baita esatea, daukat denbora baita ere gauza asko egiteko. Beti esaten ari naiz, bizitzela burra da, baina egia esan denbora daukazu. Hori da. Eta inglesez esaten ari da, mundu zure ostra da. The world is your oyster, quiere decir que vas a tener mucho éxito. Mi esker, zortea daun. Zorrigatik, nongoa zara zu, Aimar? Ni nahi Zumarragakoa da, Gipuzkoako herri bat. Nola, nizena du? Zumarraga. Zumarraga, oso ondo. Eta nola eragiten da zure euskalkia, zure musikan? Zumarragan euskera batua hitz egiten dut, ardun, normal. Hitz egiten duten bezala, idazten dut, nazten dut pixkat gaztelaniakin, euskainolazko hitz egitetelako nik. Zure musika gaztelania eta euskera artean doa, zergatik? Zergatik ez bakarrik gaztelaniaz edo zergatik ez bakarrik euskaraz, barkatik biak?
zergatik biak. Direlako uste, nire bizitzan erabiltzen dituan, bi hizkuntzak. Azkenen nik lagun batzuekin gaztelaniaz, beste batzuekin euskeraz, eta hori, pixkat nasketa da, horrela desenvolbitzen naizelako ni. Baina, zergatik da garantzitsua zuretzat euskeraz kantatzea? Azkenen baita euskera, izan da hizkuntza bat, bere egunean galdu zena, eta garantzitsua da, hizkuntza honetan, abestiak egitea, egia dagoela, pilo bat jende, eta jarraitu behar da egoten jendea, eta hori. Uste, baita ere, zure sustraiak eta hori pixkat, hortik jarraitza, eta baita ere, ni Aimar bezala komodo sentitzen naizelako euskeraz idazten eta besten. Pentsatzen batzuetan, hobeto litzaideke si solo canto en castellano, zergatik pentsatzen duzu garantzitsua euskeraz abestia ere bai? Azkenen delako baita ere hizkuntza bat, non denetariko musika egon behar da, ez da, beste, egiten baute euskeraz musika beti berdinek, beti euskerazko musika berdina izango da, eta orduan balin badator jende ezberdina euskerazko musika egitea, baita ere euskeraren musika baita ere balio, ez dakit nola esan, como que le da más distintos colores. Oso ondo. Bueno, Antoine, galdetzen dut komentarioak, ze referente dituzu musika munduan? Nik esango nuke nire referente handiena da Rosalía, en plan, nik naiz superfan, en plan, jarraitzen dut pilo bat, eta baita ere, igual, Jaldek izan duen ibilbidea baita ere niretzat oso inspiragarria da, hasi delako baita ere, bere, txikit, desde abajo arriba. Eta, horiek izango zean nire como referente handienak, esango nuke. Rosalía, oso ondo. Bueno, entzungo dugu, entzun dezatela remake, hau da Aimar. Acadorella canta amb tot el que tu sents. No vull que mai més ningú et faci callar. Vull esculpir-te una armadura de metall per protegir-te de tota aquella gent que et volia fer mal. Eraiki ditut kale berriak, tairetan galdu naiz, jenderen artean beti aurkituko duzu eskuat. Zuri laguntza emateko, naiz taiago ezer izan zinelako niretzat lehena. Si tu m'has olvidado, zuk ahaztu ganozu, denek entzun dezatela. Si tu m'has olvidado, zuk ahaztu ganozu, denek entzun dezatela, denek entzun dezatela, denek ahaztu ganozu, denak entzun dezatela. Si tu m'has olvidado, zuk ahaztu ganozu, tu bésate con quien quieras. Iriko kale guztietan aurkitu zaitut, begitara begiratu oraindik ezin dut. Hitz egin dugu baina oraindik ezin ahaztu, zer egin didazu m'has dejado loco tú. Confío en que yo me olvidaré de tu boca, respiro lento y me tomo otra copa. Zure lagunek pensarán que estoy loca, y sabes que te digo que no se equivocan. Tu diràs que m'has oblidat, però jo sé que encara t'agrado. Com és possible que hagis oblidat tot el que fèiem al quarto? Sé que estàs pensant en mi, però vols amagar-ho. Els ulls et delaten, no et deixes fatal, no sentis cap culpa, no va ser per tu. Hitz egiten ari gara Aimarzekin, ada azken nota. Aimars, nola ezagutzen duzu Xenia Casado? Nik ezagutzen nuen bera delako elkarrizketak eta horrela egiten duela Katalunian, eta derepente segitu zidan Instagramen, nahi izan nuen. Eta nik eltzen flipatzen, eta derepente azeptatu nion, eta hori dena, segitu nion, eta ikusi nuen, neukala bere mensaje bat, eta iriki nuen, eta esan zin asko gustatzen zitzaidola entzun dezatela, eta egongo zala prest remixa egiteko, eta nik izan nuen, katalanarekin egitea remix bat, uste dala lo que más molaria, eta esan nuen, aurrera. Aurrera, eta, bueno, oso
Oso polita bukatu du. Benetan, hau da, pentsatzen dut zure abestia gustukoena de tus canciones entzun dezatela remake. Oso polita da. Nik esan behar dut, gustatzen zaitela gehiago remixa normala baino. En plan, da como beste toke bat dauka, tan gustatzen zait gehiago. Bai. Batzuetan lagundu, ezta? Hori da. Hombre, ping pong, prest zaude? Emaiozu. Venga, txuleta ala arain parian. Osa, bat aukeratzekotan txuleta, baina ni ez naiz oso aragizalea ez da arrainzalea. Ez da? Zu zer nahiago duzu? Bueno, igual, sushia gustatzen zait asko. Baina gustatzen zait, pasta horrelako zerbait. Ondo pintxuak ala hamburgerrak? Hamburguesa. Hamburguesa hori da. McDonald's ala Burger King hamburguesa? Ni naiz Team McDonald's, egia esan. Osa, nahiagoen McDonald's, dalako baita, nahi gustatzen dalako McDonald'seko hamburguesak diela 1,30 kostatzen dutenak. Dira super txikiak, baina me llenan. Nahiagoa da. Hori da. Marmitakoa ala txipiroiak? Nik txipiroiak. Olagarroa ala bakaiaua? Baina, duda. Segun momento, igual. Ondartza ala mendia? Ba, ez dakit, Osa, nahi mendira jutea asko gustatzen zait, baina ondartza lagunekin eta horrela, baina, bueno, oraintxe bertan, mendira. Mendiro, baina biak batzuetan, ez? Bai, biak, hori da. Udaran, ondartza guai. TikTok ala Instagram? Ba, eske nik TikToken sartzen naizena, naiz pasa igual lagortu behar. Eske nahi, gracias, como te dizkit TikTokak da, TikTok world da, guai. Así que igual... Pentsatzen dut ere bai zuretzat, TikTok hobeto orain erabiltzen ari da zuretzat TikTok. Askor funtzionatzen du. Nahi da promozionatzeko leku bat azkenen, eta erabili behar daukau, ez daudelako leku asko promozionatzeko. Baina egia esan, pixkat batzutan dela como pesado, en plan de, TikTok bat egin behar deta bestirako, eta, gehiago erabiltzen dut nik ikusteko besteen kontenidoan. Ez ait enzi asko gustatzen egitea TikTokak, baina egin behar dut, jendeari dizte. Artisten zat egin behar dut, baina ondo egiten ari zara, jarraitu, segi. Ezkerik asko. Baserriko bizitza ala hiriko bizitza? Nik ez dut inoiz bizi baserriko bizitza, nik bizi naiz herri baten, baina, orain nago hiri batean, eta hirian ondo. Batzutan egia dago pilo bat jende, eta agobiatzen naizela pilo bat, baina, segun ze hiri. Oso ondo. Bueno, atletik ala erreala? Osa, nik futbolero naiz, en plan, baina, azkenen, Gipuzkoako naiz, eta txikitan nintzen errealekoa. Eta, segiten dut errealek anten. Osa, egiten badute partido bat, nik nahiago dut errealak irabaztea, baina atletik baita ere, ondo, euskal taldeak, denak, ondo. Osa, ez daukat pikerik ez da ez. Nere lagun gehienak dira Bilbokoak eta Bizkaiakoak, eta denak atletikekoak. Nik jolasten badu Barsak atletiken kontra, nahiago eta atletikek irabaztea. Nik zu bezala. Ez naiz hemengoa orduan asko gustatzen zait partidua joatea erreal anoetan, baina pentsatzen dut ere bai atletik kluba eta zerbait polita da Euskal Herrian. Hori da, nik naiz errealekoa, baina atletik kluba iruditzait klub superpolit bat, daukatela como fandom super esatezula zen bidia horrelako zerbait. Eta polita. Olentzero ala Santa Claus? Olentzero, eta Mario Mengi. Kalerrin izan. Hori da, Euskaldun zara orduan. Olentzero esan behar duzu. Nola? Olentzero esan behar duzu, ez da? Claro, bestea, dago estatuan integratuta, baina ez da estatukoa en si. Nor dago zure playlistean, nor entzuten ari zara? Nahi bazu begiratzea orain pixkat, baina nik entzute pixkat denetarik. Daukat ordenagailua hemen. Daukat Gitarrika de la Fuenteren azken abestia, gero daukat Juicy Bar, ez dakit nola esaten dan, Miruaren abestia baita Tailak atera duen Push to Remix abestia Sean Paulekin, Merina Grisen albumeko abestiak, gero K-popa baita asko gustatzen zait, Lady Gaga, de todo. De todo, oso ondo. Zera K-pop gustatzen zait? Bai. Zaizu,
Bai. Zein K-pop gustatzen zaizu? Nei, ni naiz muy fan Blackpinkeko fana eta orain dago bakoitza bere bakarlari karrera egiten eta denak jarraitzen ditut. Blackpink du izena? Bai, da taldea, neska taldea. Neska talde ikusiko dut. Orduan, zer dator horrengoan? Zure album eta kontzertuak ere bai, zer gehiago? Bai, orain justo, ostegunean abestuko dut Bengorekin Bilbon kafe antzokian, eta nago saiatzen albumerako ateratzen dudanean egitea como kontzertu presentazio bat ateratzen den, eta egiteko rollo mas zerbait performatikoa gehiago. Niri gustatzen didalako asko dantzatzea, eta gustatuko litzaidakela pixkat. Visualki ematea baita ere albuma irudi bat. Zorionak, benetan, ha? Bueno, Aimars, si tuvieras que decir alguna cosa, tu última cosa en la vida, zein da zure azken nota? Siesta time. Me encanta dormir. Tú y yo también. Ni ere bai, egunero siesta bat egiten ari naiz, ziur. Chao. Nik ez bada siesta, hoen nago botata. Oso ondo. Siesta cuadrilla, rules, yes. Bueno, Aimar, mia esker etortziagatik. Zuri. Zorte on zure proiektuak eta espero ikusi duzu laster. Hori da. Konzertuan gonbidatu naute zure konzertura eta ziur etoriko naiz. Ke guai, vale. Venga, txalo bero bat zuretzat. Agur. Agur, venga, agur, mi esker beru. Venga, agur.